Gaurko musika zuzenean telebista saioa garabatzeko Hendaiako Borderline fabrikara etorri gara. Blond taldeko lagunekin egin dugu gaur hitzordua, Bañolet filmaren soinu banda tauloratuko bai dute gaur. Gaur hemen Borderline fabrikan, Blond eta Bañolet. Iritan, dini zure lekurat mundura, bisitan, eta han, denak leho berean, zapantzak zarkituak trafikan. Atxetan, lekzio demokratikok, kosmopolitanoak, pataskan. Animaliak, bai, limaleko marmotzak, lau patak alasterkan, goitikan. Bisitan, trafikan. Eztabaidan, ta, goitikan. Pascal Irigoyen eta Maia Iribarne sortzaileek zuzendu dute Bañolet filma. Eta filmaren soinu banda da Blond izenpean kaleratu den Bañolet kantuz diskoa. Bañolet, Maia eta biek egin dugun filma bat da, 2023an estrenatu duguna. Hasi ginen 2019an biltzen eta proiektu bat egin nuen elgerrekin, soin musika pentsu ginoan, irudiak ere eta poliki filma baten bidea hartu dugu eta Bañolet izan da filma hori. Bañolet Garazi eskualdean eraman dugun proiektu bat da, beraz, Eiera Lakreko egian grabatu dugu, baina piskat Garazi eskualdeko jendea initzek parte hartu dute. Eta ideia zen, piskat filma parte hartzailea izaitea eta nahi zuen jendeak parte hartzea horretan, profesionala ez zirenek ere deskubritzeko nola zen grabaketa bat, eta eraman dugu proiektu hori gu hangoak baikira ere eta gure lagunekin egin dugun proiektu bat izan da. Durangoko azokaren beka bati esker egin du aurrera egitasmoak, eta era berean dozenaka lagunen implikazio eta ekimenez. Oroak Durangoko azokan ortu ginen beka hori esker 15.000 euro dira, eksposizioa honi bat ere Euskal Herrian, eta horrek anitz lagundu gitu, kanaldudek ere anitz lagundu gitu, kanaldude egiet telebistak. Eta gero laguntza erraldoia ere ukan dugu, anitz pertsonek lagundu dituzte grabaketa garaian, sukaldean, figurantelan, eozein lanetan ukan dugu pertsona anitzen laguntza ere. Beraz, hiru gauza hondi. Egeran, Bañolet Pascalek egiten zuen bezala, pixkat hastapenetik deia garatu dugu filma bezala eta ere disko bezala edo musika sorkuntza hori hastapenetik horzen eta ara 2023an aurkeztu dugu zinemetan edo hemen eskualdeko hainbat elkartetan eta hola. Eta baina diskoa deia atera zen ere eta deia da, ara segitzen dugula pixkat sortu ginen unibertsio hori defendatzen beste manera batez, zuzenezko musikarekin. Musikak garrantzi handia du Bañolet filman, kasik irudiak bezain bat. Biak eskutik helduta doaz, emaitza borobilean. Bai, aski naturalki gintzakun zerbait da, eta pixkat bi zentzuetara izan dira trukaketak ez dakit batzutan pentsatzen ginoen eszena bat, musika bat buruan ukanez, gero batzutan alderantziz gertatzen zen. Sortzen ginoen musika espres eszena jadanik idatzi batentzat, eta gero badira beste hainbat kantu ere sortu direnak garai horretan, baina ez dutenak lotura zuzenik filmarekin, justugu garai horretako sorkuntzak dira denak, eta Musikalki disko anitza da Bañolet kantuz lana. Eta pop kantu goxoetatik metal giro bortitzetara egiten du bidai, beti ere kantu jolastiez. Hori da Pascalen berezitasuna. Piskat Pascalekin lantzen dugulaik, ni beti bermaneran aginiz berarekin, bidaltzen ditu abesti guziak eta nire zatientzat, bateri zatientzat, beti idazten du midi moduan eta bizki maite dut soinu hori zenta ekartzen du zerbait aski mekanikoa eta beti zuzenean edo grabaketan entzatzen dut ber gauza atsemaitea, gauza batzutan ez biziki naturalak bateri joire batentzat, baina maite dut. Nik horrekin nikok bezala konfiantza
itxua egiten diet Maia eta Paskali. Eta bai, gu jostatzen gira musikan txipiranik eta hortan ere hori nabarmendu da grabaketan eta jaiten duzun bezala, badira batzutan zati batzu ez direnak bortxaz goitatzen olako musiketan, baina erokeria puntu bat eta hortan jostatzen dira. Nerabeak dira filmeko protagonista nagusiak, baina ikuslego zabal bateri bideratua dago Bañolet egitasmoa. Ez dut uste bortxaz nerabentzat dela, guk pentsatu ginoen filma aski familiak bat bezala, hola adin guzieri zuzendua. Eta gogoak ginoen guk ere hainbat gogo eta mota sartzea filma horretan, izaitea biziki presente da aurren unibertso hori eta egia da aurrak pixkat hori identifikatzen aldirela eta hola lotzen aldirela historioari eta beste alde batetik ere baditu beste galdera batzu filmak eta beraz hori publiko orori irekia da. Bañoleten egun handia hurbiltzen ari da. Urtero bezala, etapa garrantzitsua markatuko du herriko haurrentzat. Errekako espiritua deituko dute, bidea idek diezan. Luisa sakrifizioarentzat prest da. Azken jokoaren tenorea dugu. Diskoaren indargune bat ahots melodietan dago. Maiak eta Paskalek daramate ardura nagusia. Eta Ane Garziak maizuk izartzen du ahotsa Han izeneko kantu ederrean. Bai, ala ere bai. Biek maite dugu kantatzea eta pentsatzen dute berdin aski naturalki inden zerbait izan dela edo sobera pentsatu gabe, gero bai, izan dira kolaborazio berezi batzura hotxetan Ane Garzia gure lagun batek ere kantatu du Han kantua eta guai zuzenean ere entzatzen gira pixkat denak kantatzen kuru batzu eta bai, hala. Lankidetza ugari dituen diskoa da honakoa. Lagunez inguratu dira musikariak eta lagun artean osatu dute kantuen grabaketa. Diskoa bera Janjo Junazu Bizkaiek zen grabatu. Eta biziki maitut eta biziki untsa pasatu ginen berekin grabaketa. Badu beti untsa pasatzen da eta generat proposamen frango egiten ditu, beraz berak ere kolaboratu du nahasketan ideiak proposatuz eta beti holako gauzak egiten ditu proposamenak. Gero Ane Garzia nintzen kantatzerat, abia hirukotean Maiak parte hartzen du, Elena eta Amaiarekin. Haiek ere jintziren Kikera kantuan bukareko zatian soken sartzerat. Simon Garrat nintzen trompetarekin elefantearen egiterat, Kikera kantuan ere. Eta gero esperoztuan eo janzten. Eta gero Tarja, Bretañako lagun batek Ahinek kantuko hitzak bretoierat itzuli zituen eta berak ditu hor kantatzen. Laukote moduan grabatu dituzte 9 kantuak. Eta Paskal eta Amaiaz gain, Nikok eta Ianbek osatu dute zuzeneko taldea. Erran duen bezala Paskalek da Jango lagun bat da eta bere estudioan zen. Aski simpleki grabatu dugu, lehenik gitara, basoa eta bateria, denek elgarrekin. Eta gero gehitu ditugu botzak, ahotsak, teklatuak eta sokak. Piskat, tajapatan ari ginen, beraz... Ajun tajapatan. Ajun tajapatan, historia idatzi bukat, idazketa bukatu behi ginoen, grabatzen ginoen, piskat modifikatzen ginoen idazketa, gero segidan sartu ginen kantuen grabatzerat,
pixka dena nahas-mahas batetan egin ginuen. Etzen bat ere hola lehenik irudia, gero musika edo. Bai, aski punkia eta presaka egin dugu zerbait izan da, eta egia da, estudioko momentu hori aski intentsoa zela zen, eta blokatuak ginen estudioa aste urtako, eta kantuak ez ginituen bat bukatuak, ez ginituen batzu ziren, eta hitzak ez ziren idatziak eta hola, eta pixkat egon ginen erotzen biak azken momentuan gauzak idazten biharamuneko, eta akigarria izan da, ikingarria denbora berean pixkat dena, eta atera da gero gauza anitz bat. Erdiak, lasterka erdian, lurpeko etxeko bidian erdian, biztariak lanian. Filma zinema-aretoetan aurkeztu dute, eta Euskal Herriaz gain, Bretainian ere ikusi ahal izan da. Bai, kontent, gero bide luzea izan da, momentu espontaneo horiek bikainak izan dira, gero egia da muntaketan ez sufritu dugula gehiago, zenta berten hor egin ginduen erokeria guzi hori forma eman, eta hor, etzen beti jingarria hori konfrontatzea, eta azkenean forma egoki bat atxemaitea hortarako, beraz, izan dira hainbat fase desberdin proiektu hortan, eta lan egitmo desberdin ere, eta baina bai, orokorrean biziki konten gira ukanduen ajerarekin, egia da gero partekatu dularik filma hemen jendearekin egiazki kontent atera girela, gainera hori izan da ere lehen aukera bat zuzenean kantu batzu emaiteko binaka, eta horrek ekarri dauku beste espontaneitate mota bat ere etapa behi horretan, eta konten ginen biziki horretaz, itzuli horretaz. Eta Bretainian ere aurkeztu dugu, eta hori bikaina izan da ere filma itzuli dugulako, gure lagun batek itzuli dugu Bretainerara, eta beraz, han edatu dugu, eta edeka izan da. Bai, maia zinema munduan ibiltzen da, enetzat biziki bitxietan zata, ala ere, ezin baitugu gehiago unki. Emaitza bukatua da, eta musikan ari gireik zuzenean beti posible da emekiago, fiteago, edo gau guziz manera ezberdin batez emaitea, eta filma bat bukatutzat ikusteak, eni pixkat pena emaiten zatan ere konten gira emaitzarekin, menan egia pixkat gogo jadela ikustea hori bukatutzat eta hori erakustea, jakinez gauza batzu hori modifikatu nahiko zinituzkera denbora pasa eta gauza batzu aldatu. Erdiak, lasterka erdian, lurpeko etxeko bidian erdian, iztariak lanian, denek ahmak besapian geldian, sarearekin arrapakan, erdi guztiak larrapatan mendian, punprez apartakan, erdien bilagun zutan, erdien bum, bam, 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 erdien bum, bam, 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 erdien bum, bam, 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 hiri erdien bum, bam, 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 erdien bum, bam, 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 erdien bum, bam, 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 erdien. Seikote moduan taularatzen da egun taldea, eta musikariekin egoteko aukera izan genuen Hendaiako Borderline fabrikan jo aurretik. Blond diskan badira filmako kantu batzu eta badira batzu ez direnak ez da entzuten filmean, beraz egia da gogoa ginola ere horiek jotzeko zuzenean, eta beraz hortako osatu dugu taldea handiagoa. Kakin ari da gurekin teklatuan eta hautsetan, gero Aiande basuan eta hautsetan ere bai, Niko baterian, Pascal hautsetan eta gitarran, eta Paul ere gitarran ari da gure Tolosako lagun bat. Eta ni hautsetan bai. Diskoa aurkezteko lehen bira ekainean burutu zuten, eta 7 emanaldi eskaini zituen bandak. Tartean, EHZ Festivalean emandako kontzertu berezia. Lehen bira hori egin dugu joan den ekainean, hor duela hilabete batzu, eta bikaina izan da, biziki kontente atera gira hortik, eman ditugu ustut 8 kontzertu dolako zerbait, eta Euskal Herri osoan gaindi, ez da probintzia kasi guztietan. Eta birako azkena eman ginoen EHZ-etan, hor pentsatu ginoen kontzertu berezi bat EHZ-etako pixkat filmaren irudira ere hainitz parte hartzailerekin eta gure
ideia eroenei forma emaiten entzatu ginen. Eta beraz, beste bilatxo bat pentsatu dugu Lajazken eguntako, eta berdin Euskal Herriko 7 probintzietan ibiliko gira. Bigarren bira abian du taldeak egun, eta Gasteiz, Baigorri eta Hendaia bisitatu ondoren, Donostian, Oñatin, Larresoron, Beran, Atarratzen eta Miarritzen ariko dira zuzenean. Hasi gira Lajazken honetan Gasteizen aritu gira Errekaleok auzoan, Errekaleoko pestetan aritu gira hori Buruila bukaeran. Eta gioztik Baigorrin, gaur hemen Hendaian eta gero baitugu Intxaujondon aritzeko gira, Oñatin, Larresoron, Beran, Atarratzen eta gio Miarritzen ere Atabalen arituko gira. Orain arteko zuzeneko esperientzia bikaina izan da. Taldeak emanaldi bakoitza gozatu du, diskoan egindakoa zuzenean tauleratuz. Zuzenekoak denak alere orokorrean untsa pasa dira, eta enetzat sustut ahas gauza bihia da, beraz deskubritzen dut dena eszena gainean nola pasatzen den, ni betidanik izaniz publikoan eta musikari hauek guztian entzuten eta admiratzen. Eta ez dakit nola gertatzen izan eszena gainean, beraz bikaina da. Enetzat xantza bada eta denak jostatzen gira bai. Ustez espiritua mantendua da ere, badira modifikazio batzuk, zuzenekora eginak, eta deia bigarren gitarra bat gehitua izan da. Eta teklatua batzutan, kantu batzuetan deia integratua zen, eta beste batzuetan Paskala izan da idazten parte behi batzuk enetzat. Eta gero uste dut orokorrean aski berdintxoa dela. Bai, biziki kontent ni pertsonalki hola lagunekin hartzea. Katinek gaiten du xantza duela gurekin hartzea, baina guk ere xantza dugu berarekin hartzea, hori ere egan behar da. Eta zuzenezkoetan entzatzen gira jolastean, bezain bat, gero egia da pixka bat beldur ginela edo giro desberdina hainitz jokatzen baititugu eta iruditzen zitzaukun pixka bat gora behera batzu bazirela, beraz galde egin publikoari, kontzertuak gero nola ikusi zuten hori eta azkenan iruditzen zauku jendeak maite duela eta preseski giro desberdin horiek ekartzen dutela aberastasun bat, beraz horrekin bezkin bezik. J'ai l'impression que dans la musique qu'on joue, il y a des intensités et des couleurs très différentes qui sont très variables. Et du coup, j'ai l'impression que c'est ça qui est chouette et qui fait en sorte qu'il y ait des moments très calmes et très doux et des choses avec plus d'intensité, un peu plus de fête dedans aussi. Bai, niretzat ere plazerra da eta zuzenan beste dimentsione bat da ere, diska bizki poeta da, baina gehan zuzenan badugu indarra ere, zuzeneko indarra. Eta bai, zerbait ekartzen du zuzenean entzutea disko hori, emaiten ditugun abestiak. Zure lekura mundura bisitan eta han denak leho berean zapatzak zarkituak trafikan atxetan lekzio demokratikoak kosmopolitanoak bataskan animaliak bai animaliko arruntzak lopatak alaztekan goitikan bisitan trafikan ztabaian eta goitikan. Bainolet filma sarean ikusi daiteke egun, Kanal Dude telebistaren atari digitalean esaterako. Diskoa berriz, taldearen sareetan eskura daiteke, eta nola ez, zuzeneko emanaldietan. Hori ez dakigu bate, oinu ze izanen den segira, eta deia gogo handiak ditugu kontzertuaren jotzeko, eta emanen dugu kontzertu pixkat berezi bat EHZ-etan egin ginen bezala Atabalen urtahilaren 10ean, eta hori prestatzeko gogo handiekin gira eta hori eta gero ikusiko, ez dakit. Ukanen ditugu ere kontzertu baten bat pentsatzen dute aterako direnak.
Segira ez du aipatu eta... Bai, plazera bat da, ez dakit. Biziki plazera garri da proiektu horretan hartzea, ekipa jagira eta ez dakit untsa pasatzen da. Eta egia ere, iduritzen zat, xantza handia dugula, guai arte jo dugun leku guzietan kriston ajera ukan baitugu eta ez dakit, guai arte bizitako esperientzia guziak aski bigainak izan dira eta beraz, horretan ustut ere xantza handia dugula proiektu horren hastapenetik. Aldi oro maite dugun hainez jendez inguratuak izan baigira Euskal Herriko osoko desberdinetan eta hori zinez eskertzeko da.